gizon ikastun argileak, nola piztileak izan litezken, gure erakuslariak. Erlia da bat aipatzen dana, ozelan harri garrileak. Jartzen dituzten gure aurrian, honek eta txingurrileak. Xepetxak berriz erakusten du, hainbeste nola aibileak. Zotz batek aixa jasoko luke, nola karga gutxi duan. Baina gustatzen zaio jartzia, adar sendo xiaguan. Amildu arren ez leike galdu, dakielako eguan. Baina arkitzen baldin bada ere, urnizko alda miluan. Iru lau aldi xampatutzen du, seguru ote daguan. Euskal lurreko txorietan dan, txikitsuena da bera. Gaztain kolore bakarrekua, nahi bada ez da ederra. Begi argileak buru xampala, moko txentia aurrera. Gorputza motxan kalaburrak, saltokako ibilera. Xalapartako egalarila, eta kantari ergela. Bueno, dakizuen bezala egun harriago bigarren zatein esperientzia baten ingurun itzeite dugu, eta hortako eneritzotan mendigun bidatu dugu, igeldoko esneagetik. Egunon eneritz. Berdin, tasker kasko, gonbidatzeatik. Bueno, aipatu duzu, pixkat zuen proiektuan berri, o zer gaitik hasi zineten bueno, esne gintzan. Ba, bueno, hasi baino jarraitu indeguk nere bikoten baserria jundakoa naiz ni, eta baserri hortan baia urte desente esneako izten naiziela. Nere bikoten aita izan zan kalea saltzen hasi zana, oain dala 40 pare bat urte, eta ba, bukin deuna da jarraitu lan hortan. Ekoizten duzuena, esnea da, produktu elaboratuak ere bai, zertan zentratzen zarete? Ba, guk ite deuna da, esnea ekoiztu eta esnea saldu, oangoz. Burun izate deu, ba, eraldatzea edo zerbait gehiu itea, baina oangoz esnea ekoiztu, pasterizatu eta geok saltze deu. No, eta ustiepen hortan zenbat behiekin, no, nola da zuen lan egiteko modua, miskat? Ba, bai da, gure ikulue edo gure baserrie pixkate transizio edo aldaketan daun baserri bat. Oain dala, ba, mar urte edo, ba, gutxi gorera edo geixo. Egun da hogei bat behi jesten aizan ikulu bat zan. Eta gaur egun, ba, hogeita mar bat behin esnea jeste deu eta esne guzie saltze deu kalen. Nola egin duzu trantsizio hori alegia, ia egun buru gutxiago da pasatzea, nola egiten da? Ba, nik ez. Beste aldeko bidean ikustet asko bultzatako bide bat izan zala, bai ba, politiken, erabaki politikon bitartez, eta nik ustet sektore edo azpi sektore hau, justu behi esne sektore hau asko eramandala bide hortan, bai, ba, buruk haunditu, behiek ikulun euki, bazka kanpotik ekarri, eta nik uste bide hori nahiko errexintzala, baino atzeako bidea itea, kostatzen dan bide bada, ez? Laguntzaik ez daukezulako hortan
eta ba juntzialako gurpiltzoro baten ba inbertsio maila handi baten, makinari eskatzen duen eredu baten, kanpotiken oso dependentea zean eredu baten eta claro, ba hor oreka ekonomikoa bilatzea eta bizik irautea eta hori dena ba nekezita, baina bueno, pixkanaka bagoaz. Igeldo, bueno, Donostitik horren gertu egunik, salmentare Donosti alde itezu edo nolakoa salmenta? Lehen produzio handia izanik, oain txikitze horta? Bai, bueno, lehen ekoizpena handie gendeukenen, egie da, zati bat kalea saltze gendula eta beste zati bat kooperatibai, kaiku kooperatibai saltze geniola, bertako bazkidek izan geha eta izaten jarraitze deu. Baina egie da, ba, kooperatibak edo industriak ordaintzen duen preziotan koiztea, ba, askotan galeretan koiztea izan dela, eta hartu gendun erabaki izan zen, ba, bueno, buru gutxitu goiteu, eta ekoizten duen esne guziek jok saltzen saiatuko geha. Eta galdera indiazu? Bai, ea zuen salmenta, bueno, Donosti aldean. Hoi da, bai, esnea oso produktu galkorra da, gukaina pasterizazio, aldanda pasterizazio simple nahi tegeu, eta orduan aste beteko iraupena dauke gure esnek, orduan ba oso zirkuito laburren muitzegea, ba urrutina, ba Orio, eta Errenteri, eta Donosti alde guzie. Egie da, suerte handi daukeula, jende pila bat bizi dala gure ingurun eta horrek errezteigula ba bertan merkatue bilatzea edo gure esneguzie enpleatzea. Zuen kasua ohiko alda. Txikitze hori gero eta gehiago ematen den kontua da. Kexi asko sumatu izan ditugu esneko izlen partetik ere. Bai, bueno, ohikona ez da erresa ez dalako, ez? Osea, salmenta zuzenan garai baten orain dela 40 urte egon zitekeen sare hori pikutara juntzan eta hala nahi izan zuelako, ordun jende guztiek bideratu zen industriari esnea saltzea. Ordun industriari esnea saltzen diozunen egie da, ba, zenbait eta litro gehiago atera, ba, ordun da prezio bea lortzen dezula, ordun jendea bideratu da ba, behiko puru gehiago jartzea eta horretara bideratu da. Eta egie da, ez dala oso sustengarri suertatu ekonomikoki eredu hori, ez ekonomikoki eta ez ekologikoki eta sozialki ere, ez da oso sustengarri suertatu, baino egie da, ba, gelditzen dienak bide hori jarraitu dutela gehienek, oso gutxi gehala ba, salmenta zuzena eta eraldatu eta bide hori hartu deunak, baino bueno, nik uste, sektoreak bizirik jarraitzeko bidea hori dala, ez? Ze beste bidetik jundan jende guzi, jende asko bidean gelditu da, ez? Azkeneko ba, dozena bat urten esne behien ikulun euneko oso handi bat erdie baino gehiago galdu da Gipuzkoan zehazki eta ez da normalena, baina nik uste irten bide bakarra dala. Bueno, eta ikusita zuek horremeste behietik jetzi zinetela produzion, jendeak ez dakik aldetu izan duzuen, gabe lehen ezin saldo ibili esnea eta guain igual falta ukitzea edo denea ez aiatzea? Bueno, daukezuna saltzezu ez, gure esnea iristen dan tokiaino iristea eta daukeuna saltze deu, gure bezeroi erantzuteko aina esneko izte deu eta horrekin moldatzea, bai. Ba, gizun eritz, astero saskia betetzen goazela, kasu honetan galkorra da esne, eta badaz dugu sartuko ea kadukaduta iritsi behar lehen. Kadukatu jogurrin edo mamitxuta baintza dena. Baina ala ere, saskia ateratzen dugu bitartean, galdera luzatuta geratu dadin, galdera bat bota behar duzu, ea jendeak zozketan parte hartu alizateko erantzuna bidali behar duelako, beraz, galdera bat esne gintzaren inguruan. Bueno, dudan ibil naiz eta enekin seguro ze galdetu, baino galdetuko dut ia ba, jendek badakin behi baten ernari aldie edo aurdun aldie zenbat denborakoa dan. Bueno, eskerrik asko galdera horretik, ez da nik pentsatzen hasita guantxe ez nuke asumatuko eta hortako zenbaki bat jarriko izago memeran, elik guantxe izango una.
Bai, esango dut, 688-46-9542 zenbakia da, errepikatu makin. Bai, 688-46-9542. Eta esan dakoak, galderari erantzun, jada saskia bete xamarra dago eta hau ustu egingo dugu, berriz ere betetzen hasteko argiako produktua ditugu, baita balerlipeko eztia ere, arkatza garagarloa eta baztango xurie arloa. Zuk ere nerez parte hartu dezakezu, eh? Erantzuna bidalia ernariak zenbat irauten duen eta ea asmatzen duzun. Eta ondaino gaurko saioa, hemen txutziko dugu? Bai, hau bena. Bueno, jakizue argia.eus atarian eta baita bizi beratze atarian ere ikusgai dagoela, baita beste podcast eta bideo podcast plataformetan, eta besterik gabe, badatorren astera arte, hemen txegongo gara. Egon harria, lurari entzuten dion saioa.